Bueno, kontatu, esan dezu, 29 hasten dala, maiatzak 29 Hori de. 30 eta 31 ere bai ibiliko da jende handikan, ez da? Hori de, bai. Eta batean errestu, bai, gondire, bai. Batean bai, ez da? Ze topatuko dugu egun hori guztitan, a ber? Bueno, lehen izan dako moduen, 3 ardatz dekoz gure jaialdiek, alde batetik garagardoa, Bai. bestetik janari eta bestetik importantena do musika dana, ez? Eta azkenengo urte honetan, sartuko dugun izango da artesautza be bai, ez? Zer topako dauen, lehen aipatuko den moduen, Areatzako herrie, guztiz prestatu, jaialdi jasangarri bat entzat. Guk ez dugu tepetan kriston jaialdi egitea, gure herriek 1200 biztanle dekoz, eta ez dago emoten kriston jaialdi. Hori de. Neurriko gauze bat, saiatu gara, gauze potxolo bat iten dugu, esaten dugu guk beti, kalidadekoa. Erikoen egongo dire bluesan inguruko 4 talde, eta gero 4 kontzertu egongo dire, eta gero larun batean egongo dire, beste 8 kontzertu. Danak doainit dire. Ez da ordaindu behar. Eta aukiko duguz, 9 garagardo dastatzeko, eta 3 food truck gehi beste 3 janari postu larun batean. Estenatoki 2 daukaguz, eta bueno, egizan da oso eskaintza musikal ona daukagu. Arratik laua montatu behar zuena, ez da? Bai, bueno. Urtetik urteak gero eta gorago etortzen zate, ez da? Bai. Bueno, berez hasi ginen 2016 urtean nenengo garagardo sale elkarte batek antolatu zaben garagardo egun bet, talde txikitsu betekarri zen, eta hortik urte betera, ondoko herriko, ozeaniko gazte bat etorriak unesan ez, musiko bategaz, Areatzako herriak blues festival bat eiteko aukera asko deko salataia saiatuko ginen blues festival hori iten. Eta, bueno, inkostintziak edo, ez dakit, ez jakintasune, baieskoa motera Moskun, eta hasi ginen apurka-apurke, Blue Fever eta Traveling Brotherseko kontzertu betxukin, egun 2 bakarrik izango zirela, eta apurka-apurke, joan gara azten, bai aurrekontu aldetik, eta bai danetatik. Lehenengo urte horretan, euria joskun, ez gendu nukin karparik, dana guzti ginen, eta ikasten joan ginen apurka-apurke zerrin berdan. Eta gaur egun, beste goera baten gauz, 3 karpa desberdin daukaguz, estenatoki 2 daukaguz, zentrala herrian, futrakak eta jateko lekua daukagu, artisautza merkatu daukagu, danetari daukagu. Usteot, apurka-apurke azten joan garela, eta ikasten bai. Eta, ez dakin antzako, Bizkaian arratian dago, baina nun dago kokatuta zehazki? Arratiko baiaran, Areatza, Gorbeiko Parke Naturaleko Bizkaiko sarrera nagusia da, berez. Beraz, Parke Natural baten azpian dagoen 200 biztanleko herri zoragarri da. Ez da ni bertan bizina zelako, baina oso polite da. Alde Zarradeko, 1958 urtean sortue, eta kontuen hartu behar da, bitu, hau dekogu hemen, lehen Bermeotik pasetan ziren produktu guztiak, estatura joaten zirenak erdiaroan eta Areatzatik pasau beharra hauken. Camino de Arriero, nola esaten ziren. Hori, hoke da. Orduen bertan dau. Arratiko eskualdea, la gran desconocida de Bizkaia. Egia esan, handikan egon dana honi, historias abokados zen hainbeste vuelta eman ditut alde batetik bestea, eta antzion bide bat, han gurdiekin ibiltzen zala, eta gero jartzen zuela hola idi batzuk gora bultzatzeko han daun malda erraldoi batian, eta zeuden harrian gurdian markak baino lurrian sartuta. Ez da gino, no? Ez da gizu, nik goratzen burua kakauete bat bezala, kakateta, ez da gizazkin nuntza, baina hortik antzan. Eta musika edako kionez, esan dezula garrantzitsuena musika dela, esan dezu 8 kontzertu. Bai, 8 kontzertu, ez deko guz ostiralean edo barikoan 3 kontzertu, 4 kontzertu barkatu, eta zapatuan beste 8 kontzertu. Amabi orduan. Bai, barikukoak blues tankerako gehau dire, euren artean aipatu behar dekogu, alde batetik datorrela Amanan de White War Sons Bizkaita taldea, gero dekogu 2. talde moduen Little Odetta, Frantxite datorren emakume ikaragarria, Rolling Stone aldizkariak, salduriko lehenengo 25 artean zipini du bere diskoa, diskonen artean. Eta gero de Cinelli Brothers Britainia handietik datorren taldea dekogu, 2008an Britainiako blues talderik onena izendatua izan da. Eta amaituteko Datxa Mandala, frantzese talde izugarria, Led Zeppelinen antzeko musika egiten dagoela, eta oso amaituteko soindartsua. Hori barikoan. Egundoko maila dakazu, ez da? Hori guain betu itxi honekin. Pare bat buelta ban, Behat, 2 eta 3 bai. Bestela gero lertu itea eta ez dia ondo egosten. Niramak 7 moten dutxos, osea... 7, bai, laukin nahiko. Ondo zio. Bueno, hemen ingotena nada, ni behitu, pusketa bat hartuko deu. Errua erabiliko deu. Eta behitu, kokotxa, egalak eta
beste enborrau, utziko deu, beste errezata bat iteko. Vale, nik uste gaurkuan honekin nahikoa da kaula. Hemen arito batzuk, ikusiko, makiltxo batzuk moztuko ditut hemen dikaz. Zenbat jende espero da iristia area egun hauetan? Ez dakigu, ez gara kantidade saleak, Gure herriak emoten dagoena, bai. Hau da, 800 persona inguru plazan sartuko dire, eta beste herrien inguruen, uste dugu beti egoten direla 1000 persona inguru eguneko, gitxikora bera. Zapatua maiziten da egun sakonagoa gure ustetan, ze azkenean goizean hasten gara, 3 kontzertukin, beste gune batean, eta horregoten dire, jateko eta desberdinak, eta gero arratsaldean be asko luzatu iten da. Zapatuen jente askoz begia otorten da normalean, larun batean. Eta nola gomendatzen dezue jutia area? Ez dakit autoz berda bai areako ez da olako autobusikan, edo nola gomendatzen dezu jendi jutia? Berez jak telebistan gauzen, arratiek ez deko zenlazerik eta onenak inogaz, bez? Eman. Aprobetxeko hori esateko, berez errezena da, kotxez joatea, parkinek prestaute dauze bertan egoteko. Antolatuta aukiko. Hori de, beste urte batzuetan zeiatu gara autobuseka da antolatuten, baina gero inok ezagun erabiltzen, orduan bertan bera izteara baki egin duen. Bikain. Bueno, patata hori, ezin hobe, mikroinean sartzeko prest, eta nik hau ere bai salteatzeko.